Besteak beste, Euskal Herria Bilduk bere 10. urtebetetzea ospatu egiten du eta baita ere kongresu prozesu batean dago. Eta beraz, kontestu zehatz horretan egiten dira jardunaldi hauek. Baina ezohiko kontestua ez du horretan bakarrik erreparatzen. Ezohiko prozesu batean gaude, ezohiko kongresu batean gaude, ez bakarrik pandemia baten erdian gaudelako, eta horrek agerian utzi dituelako hainbat gauza, baizik eta ezohiko planeta batean eta ezohiko koiuntura politiko-historiko batean bizi garelako. Zentzu horretan, Euskal Herria Bilduk oso argi du, datorren hamarkada trascendentala izango dela gizateriarentzat, ez bakarrik Euskal Herriarentzat, baizik eta munduarentzat. Munduan gauza haunitz gelditzen eta gertatzen ari direlako azken urte luze hauetan gizateriaren historian gertatu ez direnak, eta horrekin hasi nahiko nuke nunbait nire interbentzia. Zeintzu dira gauza horiek, askotan aipatu ditut, ero batzutan aipatu ditut. Lehenengoa argi eta garbi gelditzen ari da, lehen aldiz gertatuko zaigula gizateriaren historian, termino politiko-militarretan, aukera handiak daudela hemendik urte gutxitara, potentzia hegemonikoa izan daitekena, Txina kasu, potentzia militarra ez izatea termino hegemonikoetan. Zen eta estatu batua jarraituko dute potentzia hegemoniko militarra izaten. Hau ez da sekulan gertatu. Normalean potentzia hegemoniko ekonomikoak, potentzia hegemoniko militarra zen. Eta hori gertatzen ari da momentu konkretu honetan. Bigarrenik, klase ertainen krisia. Badakizue guretzat klase ertaina, klase autoperzibitu bat besterik ez dela. Baina klase ertainek beti pentsatu izan du ero bere burua klase ertainetan bere burua kokatzen zuten guztiek, pentsatzen zuten eskala sozialean bazegoela igoera bat bakarrik. Ez zegoela beherako biderik, baizik eta beti gorako bidea izango zela. Momentu honetan lehen aldiz gertatzen ari da, lehen aldiz beti ere ñabardurarekin gauza bat, politikoki oso ongi irakurri behar duguna, klase ertainei dagokiona, eremu zibilizatu baino garatuetan barkatu. Eta da, bera begira daudela proletarizazio nolabaiteko bide batean ari dela, eta horrek ondori bat duela, eta da, belaunaldi berriek besteak eta gureak baino beldur gehiagorekin, eskubide gutxiagorekin biziko direla. Eta beraz eskalan beruntz egingo dutela, termino ekonomiko, eskubide terminoetan, eta bar. Eta hau oso funtsezkoa da ulertzeko autoritarismoaren igoera munduan. Baina badago hirugarren faktore bat oso importantea dena. Bizitzarena. Eta momentu honetan esan dezakegu gure produkzio eremuak, gure sistema produktiboak, gure aisialdi eta konsumoaren ereduak, kapitalismoak, patriarkatuak, zalantzan jartzen ari direla bizitzaren baldintzak planeta honetan. Lehen aldiz hori arriskuan dago. Ez bakarrik aldaketa klimatikoagatik, baita ere askotan hasten zaigun konflagrazio nuklear bat ere, momentu honetan ez baldin badago ere hor aurrean, beti dago arrisku hori. Eta beraz, kapitalismoak momentu honetan bizitza bere baitan eta bizitzaren baldintzak nolabait ere arriskuan jartzen ari da. Horrekin lotua gaurko gaiari helduz, bizitzari buruz hitz egiterakoan, pandemia baten erdian gaude. Eta pandemia horrek argi eta garbi utzi ditu zeintzu diran mugak eta zeintzu diran gure zaurgarritasun handiak jendarte eta komunitate bezala. Eta oso agerian utzi du zaintzaren eremutan eta ekinbide esentzialei buruz hitz egiten direnean, hau da pandemia aurre egin behar zaionean, zeintzuk dira ekinbide esentzialak, zaintzarenak, alor guztietan. Eta zaintza eremuak feminizatuak eta prekarizatuak ditugu. Eta pandemiak argi utzi du sistema hau ez dagoela egokituta bizitza zaintzeko, baizik eta kapitala akumulatzeko. Eta orduan, esan dezakegu argi eta garbi Euskal Herritik, baina Euskal Herritik haratago ere bai, zaintza nolabait ere kokatu behar dela eztabaida politikoaren erdigunean, bizitza arriskuan dagoenean eta bizitza zaindu behar direnean, argi dagoelako jendarte hau ez dagoela prestatua horretarako. Eta zentzu horretan, bigarren ondorioa zein da? Bigarren ondorioa da, zerbitzu esentzial guzti horiek, ekinbide esentzial guzti horiek, alor publikoan eta pribatuan, emakumeen gain erortzen direla, 95%.
Eta hori da egoera. Horregatik zaintza, ikuspegi politiko-ideologiko batetik, badu bizitzarekin zerikusirik, baina baita ere proiektu eraldatzaile batekin lotura zuzena. Ez dago demokratizatzerik bizitza, ez dago transformatzerik gure jendarteak, zaintzaren esparruan ez badiogu erreparatzen horri eta hori bestera batetara ez badugu antolatzen. Badakit jardunaldi hauetan zaintzari buruz hitz egiten ari zaretela, zaintzaren kontzeptuari buruz hitz egiten ari zaretela, eta gehien bat zaintza erdigunera ekarri nahi dezutela eta ekarri nahi dugula. Eta niri hori iruditzen zait funtseskoa. Zenta badira eskubide esentzialak beste motatako jendarte bat eraikitzeko. Osasuna, hezkuntza, etxebizitza, baina badago bat hortik gaindi dagoena eta da zaintzarena. Eta zaintza beste era batetara antolatzeko ahaleginetan gaude. Independentismoak, ezker independentista, ikuspegi feminista eta ezkertzale batetik, herri honi zaintzaren proiektu global, integral eta publikoa eskaini egin behar dio. Bizitza zaintzeko, bizitza zentzu zabalenean zaintzeko. Eta horretarako beste politika publikoak behar dira, eta beste zentzu komunitarioa eman behar zaio gure proposamenei. Beraz, independentismoa behartuta dago, behartuta gaude, benetan proiektu eraldatzaile bat baldin bagera, feminizatua eta prekarizatua dagoen sektore hau, erdigunera ekarri eta politika publikoen bidez eta politika komunitariokoen bidez proiektu eraldatzailearen nolabaiteko zentzu nagusia edukiko duen katebegia bilakatzeko. Jardunaldi hauetan, esperientzia ezberdinak ezautu ditugu. Beste herrialdetan ematen direnak, ero beste esperientzia komunitarioak. Eta guk hortik ikasi egin behar dugu. Baina baita ere, euskal eskalara ekarri behar dugu esperientzia guzti hauek. Euskal Herrian gaude, eta Euskal Herriarentzako behar dugu proposamen bat egitea. Zaintza erdigunera ekarri, eta zaintza proiektu transformatzailearen erdigunean kokatu. Askotan aipatu egiten da, guk proiektu eraldatzaile bat ordezkatzen dugula. Eta ez dago proiektu eraldatzailerik gai hau erdigunean ez badugu jartzen. Posible delako. Guk askotan esaten dugu ezkerreko ikuspuntu batetik. Ez dela morala eta ez dela etikoa, hainbat alorretan gauzak negozio bezala ikustea, merkantilizazio bezala ikustea. Guretzat etikak beste era batetara eramaten gaitu gauzak hausnartzera eta aztertzera. Guk ez dugu uste zaintza izan daitekenik, esparru bat nun jendeak dirua egiten duen, negozio bilakatuz. Guk ez dugu hori bera ikusten hezkuntzan, ero osasungintzan, ero beste alor batzuetan. Hori da ezkerra eta eskubiaren arteko ezberdintasun nabarmen bat. Hauek ez dira negozioak, hauek jendearen beharrak dira, jendearen eskubideak dira, eta babestu behar diren eskubideak dira. Zentzu horretan ni Pepe Mujikista naizenez, eta beti ere beraien erreflexioak mahai batean jartzen dudanez, Pepe Mujikak gauza bat esaten du, eta askotan errepikatu egiten du, eta da jendarteak eta jendea zoriontsu izateko eskubidea du. Eta ezkerrak, toki askotan, Euskal Herrian ere bai, gauza askotaz hitz egiten du. Baina batzutan gauza batetaz hitz egitea falta zaio. Ezkerrak ez du bakarrik hitz egin behar aberastasunaren banaketari buruz. Hitz egin behar du ere aberastasunaren sorrerari buruz. Baina aldaketa soziala bada aberastasunaren sorrera nola egiten da, eta hor nola eukitzen dan kontuan ditugun arazo ekologikoak, klimatikoak, generozkoak, zapalkuntza sozialarenak eta bar, baina funtsean aldaketa soziala aberastasunaren banaketan kokatu egiten da. Baina horretan utzia zue azken erreflexio bat egiten. Gizakia gara eta biologikoki badugu gure denbora mugatua. Denbora ere aberastasuna da. Eta denbora arrakala badago ere mundu honetan eta jendarte honetan gizon eta emakumeen artean. Eta hori konpondu egin behar da. Mundu guztiak daukagulako eskubide osoa gure munduan eta gure bizitza mugatu honetan gure denboraren autogestioa egiteko. Eta hori ez da posible
zaintzaren eremuan, administrazio publikoak ez baditu bere ardurak hartzen, eta ez da posible zaintza eremu pribatuan emakumeon zorbaldan erortzen baldin bada. Eta hori denei dagokikun transformazio psikologiko, politiko eta ideologikoa eskatzen digu. Nik badakit bidea beti ere zaila dela, baina pandemiak zerbait erakutsi baldin badigu gauza bat da. Gure bizitza biologikoki mugatua da, eta gainera ez gaude prestatua bizitza zaintzeko. Eta gainera badakigu bizitza zaintzen duten sektoreek feminizatuak eta prekarizatuak direla. Eta hori ez da jendarte justo bat, hori ez da jendarte zuzen bat. Eta hori aldarrikatu bakarrik ez, horri proposamenak eta alternatiba jarri bat zaizkio, eta radikalak izan behar dira. Radikalak izan behar dira. Egoera hori radikalki aldatu behar delako. Eta hori guztioi dagokigu. Horregaitik, Euskal Herria Bildu bere konpromisoa adierazten du bide horretan. Guk bide horrekin konprometituak gaude. Ikuspegi feminista eta ezkerreko batetik. Euskal Herrian guk badaukagu ardura bat. Eta ardura da Euskal Herri justuago bat egitea. Eta justizian oinarritutako jendarte bat eraikitzea. Eta hori ezin daiteke egin zaintzaren eremuan, bizitzaren eremuan eta genero arrakalan ez badira transformazio erradikalak ematen. Politika publikoetatik eta bakoitzaren konpromiso kolektibo eta individualetik. Beraz, mila esker zuen ekarpenagatik eta bidean alkar ikusten gara.